Gauerdi honetan abiatuko da maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeen kanpaina. Maiatzaren 28an dira hauteskundeak eta beraz legearen arabera 16 egun lehenago hasi beharko luke kanpainak. Hain zuzen ostegun gauean Iruñan eta Gasteizen egingo dute gaur kanpainako hasiera ekitaldia alderdi nagusiek hiri berean eta ordu antzerakoetan hasiko da talde bakoitza ahalik eta hautesle gehien erakartzeko leia. Kanpainak 15 egun iraungo du, maiatzaren 26an bukatuko da gauerdian eta hautesleek azken eguna izango dute hausnartzeko. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan hauteskunde kanpaina izpide hain justu horri heltzeko Nerea Garziak azalduko digu gaurko honetan alderdi politikoek egingo dutena. Alderdiek 15 egun izango dituzte euren programak aurkezteko eta zabaltzeko. Araban PSE, EAJ eta Elkarrekin alderdiek ostegun arratzaldean antolatu dituzte euren lehenengo ekitaldiak. EH Bilduk eta PPek berriz ostegun goizean egin dituzte. Nafarroan berriz UPNek, PSNek, Zurekin Nafarroak, Geroa Baik eta EH Bilduk arratzaldean antolatu dituzte Iruñako zenbait lekutan. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea, etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Etorkizuneko alkatea. Lehenengo emakume alkatea. Horixe behar du Donostiak. Exigir a las instituciones apoyo económico para garantizar escuelas infantiles suficientes y gratuitas. No se ha hecho nada esta legislatura, no se ha hecho nada en la legislatura anterior y no se va a hacer en la siguiente si no cambia el gobierno. Argi eta garbi momentu honetan, Nafarroan gobernu progresistak eratzeko gobernu anitzak eratu beharko ditugu. Adi izango gara beraz alderdien nondik norako etara ordea Gasteizen garela aprobetxatuta Gotzaingoak martxoak 3ko memorialaren estatutuak berriz negoziatu nahi ditu. Adierazi duenez jaso dituzten azken estatutuetan aldaketa batzuk daude, hasierako estatutuekin alderatuta. Memoria gunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da eta Gotzaingoaren azken erabaki honekin berriz prozesua geldiarazten da. Gotzaingoak adierazi duenez puntu zehatz bat berriz negoziatu nahi du fundatze estatutuei argi berdea eman baino lehen. Azken ezustekoak prozesua geldiarazi du. Izan ere estatutuak onartzea ezinbestekoa da memoriagunea sortzeko. Maiatzaren lehenengo astean Gasteizko udalak iragarri zuen martxoak 3ko memoriala sortzeko aurrera pauso bat eman zuela. Memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko tramitea onartu du. Hala ere ekimena berriz geldiarazi da. Radio Vitoria irratiak argitaratutako datuen arabera, Gotzaingoak oraindik ez ditu fundatze estatutuak sinatu. Dioenez, jaso dituen azken estatutuek zenbait aldaketa jasotzen dituzte, batez ere puntu zehatz batean. Gotzaingoaren asmoa da berriz negoziatzea puntu hori erakundeekin eta elkarte memorialistekin. Iturri ofizialek adierazi dutenez, Eusko Jaurlaritzarekin harremanetan daude. Izan ere, fundatze estatutuak onartu behar dituzte Lakuak, Gasteizko udalak, martxoak 3 elkarteak, memoriagarak eta Gotzaingoak. Azpimarratu dute puntu horren aldaketa argitu nahi dutela estatutuei argi berdea eman baino lehen. Bestalde, esan bezala beste tramite batzuek aurrera egin dute. Gasteizko udalak martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du.
partzelazio proiektuak aurre ikusten dituen lursail berezietan, elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitxelena, Odunda Praiz eta Iparralde Gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoak 3ko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina halakoak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026rako irekitzea. Bestaldetik, Gasteizko udalak plataforma bat eratu du Frantziako Turreko 3 etapetan voluntario izateko izena emateko. Nerea Garziak emango dizkigu xehetasunak. Voluntarioek asegurua izango dute eta Turreko kit berezia jasoko dute. Baldintza bakar bat bete beharko dute. Adinez nagusia izatea. Izena emateko epea zabalik izango da ekainaren batera arte. Eskerrik asko Nerea Gaiok gure ganatzarren eta Gasteiztik iritsitako azkenak aipatuta hemen utziko dugu eta beste alde batera begira jarriko gara berriz ere politika arlora. Orain arteko oztopoak gainditzeko lege aldaketa bat proposatu dute Espainiako Kongresuan EAJak, Euskal Herria Bilduk eta Unidas Podemosek Mertxaizburuak esan duenez, Usansoloko herritarrek egin duten eskaera aintzat hartzeko baino ez dute eskatzen. Bizkaiko Foru arauak errespetatzea galdegin dute eta Espainiako gobernuaren esku utzi dute erabakia. Galdeketa egin zuten Usansolo 91%ek egin zuten Usansolo galdakaotik bereiztaren alde. Bizkaiko Batzar Nagusiek iazko azaroan onartu zuten Usansolo Bizkaiko 113. udalerria izateko eskaera. Halere, hilabete geroago estatuaren abokatutzak helegitea jarri zion ebazpen horri, Usansolok ez duelako gainditzen 5.000 biztanleren langa. Aurkeztu dugu gaur emendakin bat, emendakin horren bitartez, espero dugu herritarrek, kasu honetan Usansoloko herritarrek egin duten eskariari baietza ematea eta ahalbidetzea ere eskari hori benetan gauzatu dedin. Oztopoak daude, oztopoak legeak, Espainiako legeak jartzen ditu, foru arauak berriz baimentzen du hainbat gai, eta orduan azken finean da errespetatzea foru arauak dioena, hortan datza aurkeztu dugun emendakina eta dauden oztopo guzti horiek nolabait saihestea eta gainditzea. Oldarralde judiziala euskararen normalizazioaren aurka, alaxe deskribatu du Euskalgintzaren Kontseiluak aspaldion Espainiako Justiziak epaitegietan euskara eskakizunen aurka ateratako ebazpen sorta. Herritarren hizkuntza eskubideak arriskuan daudela iritzita, manifestaziora deitu dute epai horien kontra egiteko azaroaren 4ko Bilbon. Atzo eman zuten deialdiaren berri Bilboko kafe antzokian egindako agerraldi jendetsu batean adierazi zutenez milaka herritarren bizigarritasuna dago auzitan kasunetan eta arekin batera berdintasuna, justizia eta kohesio soziala zehaztu zutenez funtsean bizikidetza. Dei egiten diegu euskararen
eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren 4an Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetzak. Euskara Hizpide Filologiak deituriko ezagutza arloaren barruan egongo da Euskal Filologia Madrilek esan duenez. Joan Subirat Unibertsitate Ministroak esan du, aintzat hartuko dituela bere dekretu proiektuak jaso dituen alegazioak, baina ez du bete Euskal Herriko Unibertsitateak eta Euskaltzaindiak eskatutakoa. Digitalizazioa dugu bere esan nahi zabalenean helbururik behinena, nazioartekotasuna ere alboratu gabe. Horiek ahalbidetuko. Ordea Espainiako Kongresura begira jarriak garela, Eneko Anduezak PSko idazkari nagusiak lotsa eta haserrea erakutsi zituen apirilean Mikel Zabaltzaren auziaren eta Arturo Espejo Guardia Zibilaren teniente general eta sostengu agintaritzako buru izanaren harira. Bada atzo EAJak Espainiako Gobernuko presidenteari Pedro Sánchezi galdetu zion ea sentimendu berak dituen horren inguruan. Sánchezek esan zuen ulertzen duela Zabaltza familiaren mina, baina Espejori buruz ez zuen bere alderdikidearen iritzi bera adierazi. Esan zuenez ikerketa judizial zehatzak egin dira eta Espejo generala ez dute inputatu, ez eta zigortu ere. Lo primero, no existe una resolución judicial concreta en el que se haya imputado formalmente al general Espejo y se le haya condenado. Lotsa sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Me parece impresionante que se dé esta respuesta, inaceptable, sobre todo cuando se está presumiendo de ley de memoria democrática. Ni los suyos en Euskadi les entienden. Gaizlatuta berriz suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko 2023 plana onartu du Nafarroako gobernuak. Sute arriskuaren eta temperaturen arabera makinen erabilera arautu du modu honetan Espainiako pasaden udako dekretuan Nafar lurraldera egokituz. Temperatura altuak, idortea eta suteak kezka dira agudo helduko zaigun udarixo eta Nafarroko gobernuak baso suteak ekiditeko, zaintzeko eta itzaltzeko 2023 urteko plana onartu du. 2022ko abuztuan Espainiako gobernuak errege dekretua plantan ezarri zuen. Bertan, suteak eragin zitzaketen makinak lurrean erabiltzea debekatu zuen. Orain, Nafarroko gobernuak dekretu hori lurraldera egokitu du, suteak ekidin zaindu eta itzaltzeko plan berri bat eginez.
Nafarroan txinpartak edo deflagazioak sor ditzeketen makinak erabiltzeko baimenak onartu ditugu jarduera mota bakoitzaren arabera, eta dakizuenez erabilpen hauek errege dekretuak debekatu zituen. Lan garrantzitsua eginda, enpresei eta herritarrei segurtasun juridikoa emateko, izan ere horrelako makineria erabiltzen duten jarduera guztiak debekatuta daude une honetan. Espainiako dekretuak lehorte garaian uzta jasotzea galarazten zuen. Lehorte garaia luzatzen zenean ordea, ez zegoen ez da uzta biltzerik. Oraingo Nafar gobernuaren planarekin ordea salbuespenak izanen dira. Ezingo da uzta bildu alerta gorria denean, hau da 42 gradutik goiti, baina alerta laranja eta horia denean, prebentzio neurriekin posible izanen da biltze lanak egitea. Herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiak ikuskatuko ditu lanak, eta lehorte bereziko aldietara edo alerta meteorologikoko baldintzetara egokituko dira. Ematen du uda arrunt beroa heldu dela, baina emeki kontzientzia eta neurriak hartu ditugula muturreko egorei aintzin egiteko. Gainera iragan urteko lehorte historikoak ezagatuta ditu Euskal Herritarrak, batez ere nekazariak, euri eskasiak dirau, eta azken asteotan bero handia egin du testuinguru horretan badira neurriak hartzen hasi direnak adi. Euri gutxi eta berolde handiak, 2022ko uda garaia alakosa izan zen Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu zuen bertoko paisaia eta egoera. Ildo horretan aurtengo udari ere beldurtuta begiratzen diote. Euskal Herrian barrena iparraldetik gero eta hegoalderago egin lurrakare lehorrago daude. Azken asteetan bero egin badu ere temperaturek zertxoait behera egin dute, baina ez da nahikoa izan. Izan ere ez da euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta egora. Herribera aldean dagoeneko zerealen uzta galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari da. Azken 6 hilabeteetan batez bestekoa baino 140 euri gutxiago egin du. Peio Horia emeteko kideak azaldu digu. Herriberan edo erdialdeko hainbat tokitan egoera oso txarra da, delikatua, kezkagarria, batez ere, ez dugulako prezipitazioa handirik espero datozen astetan. Eta udari begira laborarien kezka handitzen ari da. Euren uztak eta beraz diru iturriak arriskuan ikusten dituzte, baina abeltzainak ere aberentzako bazkalekuak lehor izataren beldur dira. Entzun Xabier Iraola Enba sindikatuko koordinatzailea. Oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenaren begira forrajean dagokionen. Testuinguru honetan beltz ikusten dituzte datozen hilabeteak. Zein eguraldi espero da? Prebizio txarrak dira, esporekoa da udarik ez dakit beroena, baina segurazki berenetako bat, eta momentu honetan baso zute handien portaeran kezka handia dago. Claro, beroa eta ur falta gehitzen baldin badira, arriskua biderkatzea normala da. Momentuz jakina dena, azken egunotako euritan eta urriak ez direla nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Bizkaiko ikastolen aurtengo jaiari buruzko azken xehetasunak eman zituzten atzo antolatzaileek. Ondarroan egingo da ibilaldia maiatzaren 21 eta Zubizar ikastolak antolatu du xe lelopea. Txaportuan herria esnatu da, itxasaizeak dakarren sekretua. Zainetan kresala eta mingainean olatua, ematen jarraitzeko gure kantua. Zubizarretik dator marea gora, kanpandorreraino dena bustiko da. Esku
Bestetik, ekainaren 4 Mungian ospatuko den Euskal Eskola Publikoaren jaiaren 30. edizioaren bideoklipa aurkeztu dute asteazken honetan Bilbon. Jagondu izenburua eta STR talde bizkaitarrak egin du entzun lagin bat jarraian. Kantu zarretan aipatu ez, baina beti danik hemen gaude. Hizkuntza batek irakatsi ziola, herri bati nahi gabe. Urtez urte, zure begidara begira, egon arren beste hamaika etorriko dira. Zer girago oso arroza udela, denon izatearen aukeraz. Hazen hasi naiz, zure desiraz, da sortzen hasi naiz, zure irriaz, da jantzen hasi naiz, zure ideia. Elgar, jagon, zure gatik Eta kantuak entzuten hasi garela musikaren arlotik badugu besterik. Musika zuzenean saioak gau egitasmoa aurkeztuko digu gaur. Eta hortaz aritzeko Koldo Otamendia aurkezla dugu kameraren beste aldean, eguerdion. Eguerdion, Karol. Tira, hasteko konta iguzu, Koldo, zer da gau? Bueno, gau egitasmoa Gartxotun zain musikariaren bakarkako egitasmoa da. Bera urteak atzera eman musika taldeetan ibilitakoa da, eta orain gaurekin bakarka egin du bidea. Aipatuzu hortartean, ez? Ibilbidea bera zein izan da, ez? Egin duen ibilbide musikala orain artean gure protagonistak. Ni urteak atzera ezagutu nuen, aipatu zian 16 urte daramazkila ja musika munduan, Jau taldearekin ezagutu nuen lehenengo, gero Madeleine taldean eritu izan da, Bananas taldean dabil gaur ere, baita ere Madeleine ere, eta bizaldi egitasmoan ere parte hartzen du. Bestetik ere hainbat letra idatzen ditut beste musika egitasmo askotarako, Merina Gris taldearentzako esaterako, eta musika munduan oso sartua dagoen musikaria da bera. Egitasmo ezberdinetan parte hartzen du, eta beti ere oso gustonarekin. Eta islatzen da ibilbide hori gau egitasmoan zer dakar estilo aldetik? Bueno, orain artean Gartxote jorratu duen musika hildoa esan daiteke nagusiki hardcore punk eta post-hardcorean oinarritu izan dela, ez? Bai Bananasekin, bai Madelinekin eta beste hainbat egitasmoekin zentzu horretan kokatu izan du bere musikabidea. Bi zaldirekin giro akustiko goetara egin zuen jauzi beste hainbat lagunekin, eta orain bere bakarkako bidean esan daiteke giro elektronikoak direla nagusi. Bera bakarka aritzen da egitasmo honetan, berak sortzen ditu kantuen baseak, letrak eta kantatu ere. Gainera Gartxotek disko fisikorik gabe bi lan zintzilikatu ditu sarean, zeintzuk dira zehazki eta nolakoak? Bai, azken garaian oso ohikoa da, ez, musikariek formatu fisikoak ez kaleratzea, ez? Badago alde batetik biniloaren rebibala eta disko batzuk vinilo formatoan argitaratzen ari dira, baino bestetik ere gaur egun dauden plataforma guztiekin kantu soltoak zintzilikatzen dira sarean, bai Spotifyen, YouTubeen eta hainbat plataformetan. Gartxotek auto hori egin du, diskoa ez dago fisikoan, ez CD-an, ez kasetean, ez viniloan, eta berak atera duena da bi liburu, eta bi liburu horien bidez kantuak entzuteko bideak ematen ditu, ez? Kantuak plataforma digital guztietan daude esan bezala, eta liburuetan bere burutazioak aipatzen ditu. Zentzu hortan, ezagutu dezakegu Gartxoten beste alde bat liburu horien bidez. Pasaren urtean Nora ez eroso diskoa, liburu atera zuen, eta aurtengo martxoan, orain gure saian aurkeztuko dugun, Harin nira lana. Bertan guztira 15 kantu dira, nahiko hildo beretxo dira bai lehenengoak eta bai azken honetakoak, eta unibertso pertsonal interesgarri baten atea dira. Eta badugu aurki Gartxot zuzenean entzuteko aukerarik? Bai, alaxe da, datozen asteetan eta hilabetetan zuzenean arituko da, berak ere aipatu digu elkarrizketan gehiago jo nahiko lukela eta bideo horretan kontzertua lortzen ari da. Duela gutxi da aretoan aritu izan da, pasaren igandean Lapurdin eskaini zuen kontzertu bat, eta larun bat honetan Lemoan ospatzen den Lemo Akustik jaialdean ariko da, beste hainbat taldeekin
batera, besteak beste, Olain Ziarte edo audientzekin batera, eta bertan aurkeztuko ditu disko edo lan honetako kantuak, ez? Emanaldi bereziak eskaintzen ditu Gartxotek, ez du musikarik eramaten agertoki gainera, bakarka aritzen da, mikrofonoa eskuan eta kantari, baino badu nolabaiteko laguntza agertokian eta horretarako dantzari baten laguntza izan ohi du, ez? Musikatik haratago doan egitasmoa da berea, bai fisikoan eta bai zuzeneko emanaldietan. Ondo da, Koldo, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa adi izango gara pantaietara gauez, 10:00 musika zuzenan saia ikusteko, eskerrik asko eta aurrengora arte. Hoxe da, mila esker. Eta aurrera heldu gara gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaerara elkarrizketa nagusiari bide emateko laster gara bueltan. Badama biterdeak iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin, Malen Dominguez Zabala. Telesforo Monzon Euskal Herrigintza Laborategiko proiektuen koordinatzailea, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, Telesforo Monzon Laborategiak nahiz eta ibilbide oso luzea ez izan, hainbat eta hainbat ekimen bai dituela esku artean, egindako lanketak ere tartean, eta hor bada bat agian sona berezia baduena naziometroa dena, orain gutxi aurkeztu dituzue azkenaren emaitzak, hor burujabetza nahiengatik galdetu egiten da, eta baita ere ez, urte bakoitzean bestelako gai bat aukeratzen duzu, orain honetan osasungintza izan dena, ez? Hala ere, hasteko burujabetzaren nahien bueltan, ez? Zer da aurreko urtearekin, aurreko aldiekin alderatuta nabarmentzen zaiguna? Bueno, lehenengo mila esker gonbidapenagatik. Lehenengo, igual, nabarmenduko nuken ideia da, aurrekoekin alderatuta, baina mantentzen den joera moduan, badagoela Euskal Herrian populazioaren zati handi bat, bere etorkizun politikoaren gainean erabaki nahi duena.
Orduan, badago joera bat gorakorra edo berakorra dena, neurketa bakoitzean aldatzen da, baina bai, nahi hori badago populazioaren artean. Gerosago setuko dugu hori, izan ere, bai gura dizugu galdetu ez, zautzen ez duenarentzako ere ez, zertan datzan naziometroak berak ez zer helbururi erantzuten dio? Ikusten dugu egunerokoan politikaren munduan edo jendartean orokorrean, bai dagoela burujabetza, independentzia eta termino horien inguruko saltxa badago egunerokoan gure artean. Orduan naziometroa sortu zen nolabait, independentzia, autogobernua, burujabetza, pixka termino horien inguruan jendeari galdetu, eta ikusteko denboran zehar nolako bilakaera daukan nahi horrek edo herri nortasun horren bilakaerak. Eta orduan esan bezala orain arte hau 5. neurketa izan da, orain arte urtean 2 egiten ziren, baina erabaki genuen bilakaera bat benetan aztertzeko denboran nolako bilakaera duen, ikusi behar dela urteko joerak zein diren. Orduan azkeneko 2 urtean behin egin ditugu, iazkoa udaberrian egin genuen, hezkuntzaren gaia hartuta, ohiko seriaz gain, eta aurtengoa osasun sistemaren ingurukoa izan da. Orduan, naziometroa finean da Olaso Dorrea Fundazioa eta EHUren arteko lankidetza hitzarmen baten fruitua edo. Eta hor, batzorde akademiko badago galde sorta prestatzen duena, diseinuan laguntzen duena, eta gero hori egikaritzen duena aztiker izaten da, bai internet bidez inkesta horiek burutzen, eta baita telefonoz. Orduan aurten guztira 1.600 inkesta, 1.600 pertsona inkestatu ditugu, 1.200 inguru internet bidez, eta 200 bat telefonoz. Bai, ez da, azaldu diazu orain apur batez orokorra nola egiten den, ala ere badu berezitasunik justu naziometroak bestelako inkestatzuekin alderatuta, ez zerk egiten du berezi? Hori da. Esan dezakegu Euskal Herrian burujabetzan nahia edo burujabetzan nahia aztertzen duen barometro bakarrenetakoa dela, ez bada bakarrena, eta izaera nazionala dauka, hau da Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartzen du, 3 eremu administratiboak, EAE, Ipar Euskal Herria eta Nafarroa, eta ulertzen dugunez bakoitzean errealitate bai sozial, politiko, administratibo ezberdina dagoela, prestatzen ditugun galderak ere egokitzen ditugu, bakoitzean terminologia bat ulertu daiteken moduan ulertuta egokitzeko, eta pixkat inkestak batez ere telefonoz egiten direnean azalpenak ematen dira propio ondo ulertu dadin dena, eta bakoitzak bere irudikapen edo irudimen kolektibo horiek ondo ulertzeko. Eta zergaitik ez, nazio mailako ez, inkesta hau egin ez, zer importantzia du horrek? Ikusten dugu beste barometrorik ez dagoen ez da bakarrik utxune bat betetzen duela, baina bai beharra daukagu ikusteko gure herriaren inguruan edo gure jendeak bertan bizi garenok nolako pertzepzioa daukagun gure erabakitzeko eskubideaz. Nik uste behar batetik sortzen dela eta batez ere kalean dagoen behar bati erantzuten diola. Orduan politika egiteko edo ikerketak egiteko edo besterik gabe gure jendartea ulertu nahi badegu ikusi behar dugu nolako bilakaera daukaten gure herritarren nahiek, borondateek, eta benetan aldaketa bat egin nahi badegu munduan, ulertu behar dugu nolakoa den mundua. Orduan naziometroak nik uste horri erantzuten diola. Eta horren eskutik ere badator beraz ez justu gobernantza ereduagatik eta Euskal Estatuarengatik galdetzea. Hori da. Bai, nik uste guztiz lotuta daudela. Naziometroaren neurketa bakoitzean serieko galderak deitzen diogunak egiten ditugu. Horiek dira
justo gobernantza, autogobernua, erabakitzeko eskubidea, pixkat gai horiek ikutzen dituzten galderak. Eta, bai, nik uste ezinbesteko funtzioa betetzen duela. Bentsago ez, hasieran buru jabetza nahien bueltako ez lehenbiziko titularra bota diguzu, hala ere ez, horixe gobernantza ereduarekin eta Euskal Estatuaren bueltan zer bestelako ez dakit ez, ideiak nabarmendu dira? Hola, titularrak botatzen joango naiz, egun hauetan sare sozialetan zabaldu ditugu, baina, bueno, pixkat titularrez gain sakontze aldera. Aurreko neurketarekin alderatuta, laugarrenarekin, iazkoarekin, ikusi dugu iaz gailentzen zen estatu eredua, edo jendeari galdetzen digu nolako estatu eredua nahi dezu, ez? Gaur egungo testuinguruan oinarrituta da, orain arte gailentzen zena, erabakitzeko eskubidea, autonomia erkidegoi erabakitzeko eskubidea eman behar dien eredu hori izan da. Eta azkeneko neurketa honetan aldatu da hori, eta lehenengo postu horretara pasada edo jendeak gehien aukeratu duena izan da eskumen edo kompetentzia gehiago nahi dituen estatu eredua edo autonomia erkidegoka banatuta, bada ere, ez dakit, autonomistagoa den oraingo inkestaren emaitza, edo, bueno, bai ikusi da joera aldaketa hori. Gero bigarren titular moduko bat, nabarmentzeko ideia bat, gero sakonduko dugu horretan, baino, aipatzen da, erreferenduma adostasun bidez edo adostasunik gabe egingo balitz, hau da, Parisek eta Madrilek baimenduko balute erreferendum hori egitea, jendeak gogo handiagoa edo gehiago ikusten du adostua balitz gertatzeko aukera handiago eduki beharko luke da edo gertatu beharko lukela. Aldiz, adostua ez balitz edo debekatuko balute, hor jendeak ikusten dio erreferendumari ez dakiten mesfidantza handiagoa edo agian zilegitasunarekin lotuta izan daiteke. Gero, komunikabideetan asko entzun da, independentziaren kontra dago jendea alde baino gehiago, eta, pixkat, sensazionalismotik joda titularroiek botatzean, eta egia da, independentziaren nahi hori neurketa batzuetan beherantz joan dela, baina ezin dugu hartu datu soil eta bakan bezala, eta drastikoa da, eta ikusi behar dira beste neurgailu batzuk ere, eta hoxe. Horra aipatu dituzunen artean, esaterako erabakitzeko eskubideari dagokionez, ez? Horre jendearen nahi hori apaldu egiten dela ez aipatu duzu, ez? Estatuek bultzatzen ez baldin badute, ez zeri lotzen zaio hori, ez? Izan daiteke agian Kataluniako esperientziak eta antzekoek herritarrak ez dakidan beldurtu hitza, edo? Nik uste oso goiz dela edo zer esateko, ez nahiz ausartuko zer esatera, baina datu hauek sakonki aztertu behar ditugu, eta lehen ez dut aipatu, baina orain udaberrian egin dugun neurketa honen irakurketa sakonago bat, edo kualitatiboki hobeto aztertzeko saio bat, udazkenean egiteko asmoa daukagu, iaz ere egin genuen formula berdinean, eta esperientzia ona izan da, datu horiek hobeto irakurtze aldera, eta kanpoko batzorde akademikoan ez dagoen jendearekin kontrastatu, ikuspegi anitzagoak bilatu, eta horregatik esaten dizut, ez dut ezer esango, ze udazkenean ikusiko dugu, nolako irakurketa sakona eta hobea egiten dugun lortutako datu hauen gainean. Eta gero horretaz aparte behintzate bai erakutsi du bosgarren naziometro honek, ez dela gauz bera independentziaz galdetzea eta Euskal Estatu baten inguruan galdetzea, ez? Nola ezberdintzen dituzue, ez? Inkesta bera garatzerako orduan eta hemen zera gertu zaigu? Nik uste jendeari independentziaz hitz egitean izan daitekeela zirt edo zart edo oso polarizatua egon daiteken terminoa dela iruditzen zait.
hori, drastikoki hartzen den erabaki bat, erdibideko faserik ez duena, edo ez irudikapen hori eduki dezake jendeak, eta horri, izan daiteke jendeak horrekin lotzea independentziaren terminoa, edo horrela tratatu delako, edo disitxuratzen jundelako, ez konotazio jakin bat hartu duelako terminoak. Baina aldiz Euskal Estatuaren inguruan hitz egitean, izan daiteke estatu egiturek edo estatu batez hitz egiteak segurtasun handiago bat eman dezakela, ondo antolatutako sistema bat izan daitekela, berme bat ematen du, begiratzen dituzunean jendearen kezkak zein diren, nire da lan aurkitzea edo ez dakit, nire seme alabek etorkizunean aber nolako bizitza edukiko duten, segurtasuna, jendartearen segurtasuna ere bada jendea bereziki kezkatzen duen gai hoien artean goiko postuetan kokatzen dena, eta orduan estatu egitura batzuek izan daiteke pertsona batzuei asetzea edo suposatzea segurtasun bat zentzu horretan. Orduan nik uste bi termino horien artean jokatzea badaukala jendearentzako pertzepzio ezberdina. Kontzeptu bakoitzak zerekin lotzen dugun azken finean, eta gero galdetzen ikuan, gai honi dagoki honez, bost aldi hauetan galderak berdinak ote ziren, horragian ez joerak zeintzuk diren ikustaldera? Bai, naziometro guztietan seria dena galdetzen da, galdera sorta bat burujabetza, independentzia, erabakitzeko eskubidea. Serie hori da modu egonkor batean mantentzen dena, eta gero aldakorra dena da, bain zuzen orain osasun sistemaren inguruan galdetu izana, iaz hezkuntza sistemaren inguruan, kirolaren arloan ere galdetu genuen, garaian, baina serie hori mantentzen den galderen joera hori da burujabetza eta autogobernua eta pixkat gai horrekin lotutakoa. Gero horre, galderen artean Euskaragatik ere ez galdetu duzue, justu azken egunotan gainera Euskararen bueltako hainbat eta hainbat mobilizazioaren berri izan dugu. Zer jarrera nagusitu da ez Euskarari dagokionez edo zer da hor nabarmentzekoa? Hor, onerako harrigarria da, edo emaitza positibotzat jotzen dugu, galdetu dugu hain zuzen, ea Euskaraz osasun sisteman, Euskaraz hartatzea, eskubide bat izan beharko litzateken, ala ez. Orduan hor, erantzundako jendearen erdiak baino gehiagok, esan du baietz eskubide bat izan beharko lukela. Aldatuz junda proportzio hori, EAen, Nafarroan edo Iparraldean, EAen jaso du adostasun maila altuena, eskubide izan behar horrek. Eta, nik uste lotu daitekela, sentsibilizazio kanpaina asko egiten ari dira, Euskararen kontrako epai asko jasotzen ari gara, lanpostuen perfilen kontura, edo dena delako lanpostuen kontura, orduan nik uste dut, puripurian dagoen gaia izan da, eta sentsibilizazio eta epai guzti horiek sortzen duten, ez dakit nola esan, bidegurutze horretan, agian jende aktibatzeko eta benetan gure hizkuntza eskubideak defendatzeko posizio hori adirazi dute herritar askok bai. Aipatu duzunez, justu ara Bizkaia eta Gipuzkoan agian ez, jarrera baikorragoa edo ez administrazioan edo osasungintzan ez euskaraz jasotzera begira, erantzunetan ziurrenik ez justu Euskal Herrian zonalde bakoitzean ez euskararekin dauden neurriak edo eta politikek asko eragingo zuten. Eta horretaz aparte osasungintza ez aipatzen gabiltzala, zer nolako ez bestelako joerak edo nabarmendu dira, ez justu osasungintza ere badaukagu ez azken urteetan atakalarrian edo behintzat ez herritarrak badira horren kesu, ikusten da hori inkestan? Nik uste baiet, nik uste moda guztietako galderak egin ditugu osasun sistemaren inguruan, mota ezberdinetako galderak planteatu ditugu eremu administratibo bakoitzean,
Baina, bai, esan daiteke, hola berriro, titularrekin jota, jendearen, inkestatutako jendearen gehiengoa, osasun sistema publiko baten alde dagola. Eta naiz eta azken aldian, ikusi daiteke COVID-19 ondoren, agian agerikoagoa izan da, ez dakit, jendearen mobilizazioak kontu batekin edo bestearekin, eta osasun publikoaren defentsa egiten horrek, erakusten du, gehiago inbertitu behar dela, edo beste titular horietako bada, hain zuzen, baliabide gehiago eskaini beharko litzaizkiokeela osasun sistema publikoari. Hori 3 lurraldeetan izan da, bereziki titular oso nagusia, baliabide eskasak edo oso eskasak diren, baliabide eskasak edo oso eskasak direla uste duten jendea asko delako, edo inkestek bintzat hori erakutsi dute, orduan, ikusten da osasun sistemak bilakaera negatiboa izan duela, galdetu genien hain zuzen 5 aspekturen inguruko bilakaeraren inguruan, azken urteetan nolako garapena eduki duten, eta bereziki okerren baloratuak izan direnak, izan dira lehen arreta, medikuarekin edo hitzordu presentzial bat osasun sistemako norbaitekin lortzeko dagoen tartea, itxaron behar den denbora hori, eta osasun langile kopurua. Orduan, ikusten da, baliabide faltarekin eta okerren baloratzen diren honekin, eta mobilizazioak ere sortzen ari dira zehazki, herritarrek okerren baloratzen dituzten aspektu horien bueltan. Orduan, ikusten da koherentzia bat, jendarte mugimenduek aldarrikatzen duten horren inguruan, eta inkestan agertu diren emaitza horien artean. Eta ezberdintasun handiak agertzen dira hor agian ez, frantses estatuko lurraldearen barruan eta, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren artean? Bai, aldatzen direnak nik uste proportzioak direla gehien bat, baina ideia orokorrak edo oso sintonian doaz batean eta bestean, eta bai, adibidez, osasun publikoari eskainitako baliabideen inguruan, datuak ekarri ditut, aurkitzen ditudan. Bai, adibidez, igual beste ideia bat eutxiko diot, hobeto, hain zuzen, Euskal Herriko lurralde ezberdinen artean, hori oraindik ez dut aipatu, osasun sistema ezberdinen arteko integrazioa aipatzen denean, edo hori batez ere planteatzen genuen, eremu administratiboen arteko mugetatik gertu bizi den jendeari, igual, zakita, Arabar Errioxan bizitzera, eta, zakit, gauza bat, zure dagokizun ospitalea urrunago daukazu beste bat baino, edo, eta kasu horretan jendeari hori galdetuta, integrazio bat egon beharko luken, jendearen erdiak uste du baietz, EAen adibidez 152 da aldekotasun hori agertzen duena, Nafarroako inkestatuen artean 155 esaten du hori, eta Euskal Hirigune elkargokoen 152. Orduan, proportzioak hor, lehen esaten izun bezala aldatzen dira, baina joera edo, badago adostasun bat, berez sortua dena edo sortzen dena, hori, bai. Eta, hainbat dituzu mendatu batzu badira hor beste hainbeste ez, zer nolako etxeko lanak uzten dituzte? Nik uste dut alde batetik, datu hauek gehiago analizatu eta irakurketa sakonago bat egiteko beharra daukagu, bai guk, eta sarean dago emaitzen txosten osoa, orduan nahi duenak hori hartu eta irakurri eta aplikatu dezake, erabakiak hartu behar dituztenek, edo tokian tokiko eremuetan, orduan etxeko lanak nik uste direla ikusi herritarrek zer dioten, eta, pixkat, erantzun horri.
Ez, behintzat hor da deialdiare zabalik, ez, kuskusatzeko eta nahi dunak erabiltzeko, eta bukatze aldera Marentira, ez, Telesforo Monzon laborategiaren baitan beste hainbeste lan ere baituzuela aipatu du hasieran, honekin lotuta agian, ez, periskopioa ere badaukagu, baina tira, ez, baituzue hor hainbat lan, zeintzuk dituzu orain bereziki ez dakit esku artean, edo zerekin zabiltzate? Bueno, 11 proiektu ditugu eta denak oso interesgarriak dira, baina nik ona batzuk ekarri ditut. Alde batetik Txillardegi gogoeta gunea, hizkuntza politikaren bueltan, hausnartu eta egungo egoeraren analisi bat egiteko taldea da. Bertan jende ezberdina biltzen gera, euskalgintzan gabiltzanon artean. Eta urtengo erronka pixka da, iaz jardunaldi bat egin genuen 21. mendeko hizkuntza politika nolakoa izan behar den ikusteko, Euskararen legeak 40 urte bete zituen iaz, eta ez da aldatu, eta ikusten dugu lehen aipatu ditugun epaiak, eta zerbait egin beharra dago, gure 21. mende honetan nolabait erantzuteko orduan, taldeetik bilatzen ari gerana da, tailer batzuk antolatzeko asmoa daukaguaren, mintegi batzuk. Pixkat horretan sakontzeko, hizkuntza politika zer den, nolako oinarriak izan behar dituen, edo nola egiten den hizkuntza politika, edo pixkat gai horien inguruan hausnartzen hasteko, eta behar horiek identifikatzen hasteko asmoa daukagu, eta horretan ari gera orentxe bertan. Gero estalde batetik, urtarrilean bukatu zen Gipuzkoako herritarren batzarra, klima aldaketa eta herritarren partaidetza eta pixkat nolabait uztartzen dituen proiektua izan da. Eta oso esperientzia baikorra da, Gipuzkoa mailakoa izan da. Eta Euskal Herrian horrelako gehiago martxan jartzeko bidean ere bagaude. Beraz, dira, ez, gure izarra dituen erronkei erantzuteko, ez, adibide batzu badira hauek, esan duzun bezala, ez, beste hainbat ere baituzu esku artean, eta laburbiltzeko eta bukatzeko, ez, zer da, ez, laborategiak eta guztiek ipar horratz dutena? Nik uste, gogo eta egin herri honen etorkizunaren inguruan, aspektu ezberdina kontuan hartu, eta pixkat jendartea mugitzen duten edo jendartean dauden gaiei heldu eta erronka diren korapilo horiek nolabait hartu eta xaxatzea, irtenbideak bilatzen hastea, pixkat akuilu lan hori egitea. Horrekin hemen utziko gu elkarrizketa adi izango gara, ez? Bai azterketa honek emango dituenei, eta esku artean dituzten beste guztiei, mila esker Malen gaur gurekin izatearren, eta hartzearren. Eskerrik asko zure. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara.
Ordu bata heldu dela, iritsi zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta hortarako hemen ditu nirekin hitz egiteko prest Zurine Rodriguez eta Ibon Meñika, ondo etorri. Eta hasteko lan gatazketan, eta tira, gehiago agian zaintzan ere jarriko dugu fokua, izan ere aste honetan desgaitasunen batekin lan egiten duten hainbat elkartek greba egunak izan dituzte, eta salatu dute justu azken greba egunean, protestetan ertzaintzak izandako neurrizkanpoko jokabidea. Badaukagu bideo bat horri heltzeko. Gaude, Madriz Mercedarias, Aspace eta Gorabide enpresako langileek astelehenean eta asteartean greba egin zuten lan hitzarmenen negoziazioa desblokeatzea eskatzeko. Bada Bilbon egindako protesta batean ertzainen jokatzeko era neurrizkanpokoa izan zela, salatu dute adimen urritasuna duten pertsonei harta ematen dieten elkartetako grebalariek. Bizkaiko zaintzarloko beharginen kontra ertzaintza oldartu zen, eta poliziaren indarkeria salatu dute langileek. Izan ere, grebalariek azaldu dutenez erasoak ugariak izan ziren, eta bultzada baten ondorioz bi behargin hartatu behar izan zituzten ospitalean. Ez da joera berri bat, edalako salaketak ez, askotan ikusi eta entzun behar izaten ditugu, orain justu ez, kanpaina hastear dela ere ez, asko hitz egiten dute ez, polizia gehiago behar dela, eta ez dela behar horre bada eztabaidarik nola erreparatzen diozue honi. Nik uste hemen bi eztabaida hildo daudela, ez, da bada langatazka eta langatazkaren ingurukoa eta besta da polizia. Naiz eta elkar gurutzatzen diren. Nik batzutan badauka sentsazioa obviak diren gauza batzuk errepikatu behar ditugula eta greba egitea eskubide bat dela esan beharra dago eta eskubide hori bermatuta egon behar dela. Eta atzo permisu bat zekaten greba egiteko eta beraz egiteko eskubidea dute. Eta nola bukatu greba hori, manifestazio hori, justuki poliziaren errepresioarekin, ez? Beraz, eskubide hori ez da bermatuta egon, ez? Badirudi, gauza simplea eta obvioa eta batzutan nik hauek asaltzen ditudanean sentitzen naiz pixkat, ABC batekin nabilela, ez? Barrio sesamo moduko bat, baina ez dago bermatuta, ez? Eta hori da, nik uste dakagun eztabaida bat, eta beste bat da polizia, ez? Eta zer gertatzen da, ez? Eta hemen dakagu ertzaintzak ez dela proximidadeko polizia bat, ez dela gertua, eta ez duela herria zaintzeko, bere izena ezaten duen bezala, jaio, ez? Eta oso urrun dagoela, ez? Eta hemen ez da oso butulo bat dago, eta da justuki ze segurtasun, eta ez dut esaten polizia eredua baizketa, ze segurtasun eredua nahi dugun Euskal Herrirako, ez? Eta, nik argi dakaguna, zaitala bat ere gustatzen. Gainera ikusten dugu edo ez, hor justifikazioetan sartzen direnetan, ez dakit esaterako egia da grebak eta grebak badaudela, baina justu honek sektore feminizatuarekin lotuta, garbitzaileak ere ikusi genituen jipoituak izaten gurutzuta parean, ez du zer ikusirik ez dakit, metalaren grebatekin denak agian gehiengoak gizonak ere badila, eta horre ematen denarekin, eta horrekin batzutan ez gara saldatzen, baina honek... Bai, nik ere bat nator. Plantatzen denarekin, hau da, elkar gurutzatuak edo elkar lotua dauden bi gai dire, baina gai bakotzak bere baitan, badaukate mami asko, ez. Eta gogoratu behar duguna gainera da, horrelako eragileek aldarrikatzen zuten greba eskubide horren bitartez, zala, lan hitzarmen duin bat, eta erosmen ahalmena gehitzeko edo areagotzeko noiteko eskaera bat, ez. Beraz, ez bakarrik ja eskubidea dukatena, baizik eta erabat zilegia eta logikoa dana gaur eguneko testuinguruan horrelako aldarrikapenak egitea langile ikuspegi batetatik, ez. Eta horren aurrean aurkitzen dan erantzuna bada, patronalak ertzaintzak bidaltzen dituela antza negoziazio eskemari erantzunez. Eta hori da nolabait ere oso adierazgarria den elementu bat. Eta zuk aipatu dituzu noiteko lan gatazka ugari igual nabarmenagoak izan direzenak, jokabide berdinen aurren aurkitu zen gara. Patronalak, batez ere, bere interesak defendatzeko, baliatzen dutela indar poliziala eta represiboa langileen aurka oldartzeko. Eta gainera oso lotua dago, marko diskursiboan baitere, atzo, eren egun, CBK-ek adirazi zuen, Bizkaian adibidez, Euskal Herrian egoki daiteke,
greban indize handienetariko bat dauko noiteko lurraldea dalako, baina Bizkaian adibidez, gehiagizko grebak egiten direla aldarrikatu du CBKek. Eta zer kasualidadea ez, horrelako testu inguru baten aurkitzen garenean. Uste hor dauela baitere gako oso importante bat. Eta gero bigarrenik, zurinik aipatu duen moduan, ez? Hemen hitz egin behar duguna da, eta gainera bideoko oso adierazgarria dira, ze, klaro. Galetu beharko geniokena gure burari da, horre bultzaka da bien ertzaintza, bere egitekoain parametroen barruan egiteko moduak egin ditu, ekintza horretan, norbaitek horren inguruko behaketa bat, ebaluazio bat, horren inguruko kontrol bat, norbaitek erabaki du, hori zorrozki jarraitu beharko litzateke, ze argi dagoena da, jendartea edo herritarren gertutik egotea ez dala gaur egun ertzaintzen hoiteko osagarri nagusientariko bat, baina gainera, horrelako egoera, konbulsio egoerak moten direnean baitere, daukaten jokabideak erantzuten diete, erabat errepresiba direzen jokabidei, oldarkorrak, eta nolait ere indarraren erabilera gehiagizkoat dagoena, agerikoa dalako, neurriz kanpoko neurriak egon direla. Baina, klaro, hori baitere badago lotua gaur egun dagoen noiteko testuingurekin. Ze azkeneko gunetan baitere entzun dugu, eta ikusi dugu modu askotan gainera, ertzaintzaren baitan badagoela ertzaintzen kopuru handi bat, oso handi bat, antisindikalak autodeklaratzen dutela berein burua. Justo ez, lan gatazkarekin lotua dagoena, ez? Eta gainera, norbait ere, turraren noiteko aferaren testuinguran baitere, berein zelaketa propioak egiten ari dituztenak, ez? Eta nolabait ere, ertzaintzak bere baitan dauden noiteko posizioak baitere, nahiko esanguratsuak direlako, segaletu beharko genioke, ez? Zelako segurtasun eredua beharko genuke gure herriaren zaintza erdigunean jartzeko baitere ikuspertatik, eta horren arabera, gaur egun daukagun polizia ereduak zelan ze urrun dagoen errealitate horretatik, ez? Eta horren aurrean daukagun eztabaida. Eta hor, badaude erantzule politikoak, ze segurtasun kontxilari bat daukagu, eta horrekiko baitere erantzunak konberko dituzke. Baina horre, ertzainek ez mehatxoak egin zituzten atxiloketekin, justu kasu honetan, bi pertsona osasun zentroetara eraman behar izan zituzten, eta egia da ez horrekin lotuta justu orain ez hainbeste hemen izan zela Josu Erkoreka bera, eta esaten zuen tira, ez? Gero salaketak normalak direla egotea polizien aurka, baina gero ez duten ez, jarrai kortasun handirik, edo, azkenean ertzainak ez diren ez izaten kaltetuak hemen, tira, ez? Ohiko portzentai bat dela, eta... Bai, formalki operatibo hitza erabiltzen dute, ez? Alegia, normalean horrelako kontu bat egoten denean, operatibo bat diseinatzen da, kontu horren arira segurtasuna bermatzeko. Operatibo hitza ez da txarra, gauza da, nola edo zeukekin planteatzen desun operatiboa. Eta tamalez, nik uste operatibo horren ezaugarri bat dela errepresioa. Eta hau da benetako arazoa. Arazoa ez da operatibo bat egotea, ez da protokolo bat egoteko, ez da erantzun baten beharra egotea, zen gerta daitekezke gauzak, eta hortaz. Niretzako da normalizatuta dagoela errepresioa dela bidea ordena mantentzeko. Eta hau da arazoa, ez, eta hemen ikusi dugu, baina niri burura etortzen zitzizkidan Tubacexeko langileen irudi tamalgarri horiek, ez? Eta aurten izan da, beraz, ez dute ikertzen, beraz horrela definitu izan dutelako, ez? Hori batetik. Baina bestetik, fijate, niri grazia egin diala, ez? Segurtasunaren gaia, hauteskunde kanpainan sartu da buru belarri, eta ez justuki polizien inguruko eztabaida, baizik eta gure herriak, eta batez ere Bilbo, segurtasun faltaren mamu horren baitan, dagoela, eta urto entzun dugu behin baino gehiagotan, insegurua dan Bilbo, eta nire ikusten dudanean, betzatet, insegurua da, ez dago bermatuta eskubide batzuk, eta orduan, zergatik esaten nuen lehenengo ez zela poliziaren inguruko eztabaida, baizik eta segurtasunaren inguruko eztabaida, justu honen inguruan. Zer da segurtasuna? Segurtasuna da eskubideak bermatuta izatea, segurtasuna da greba eskubidea bermatuta izatea, baina da etxe bizitza eskubidea bermatuta izatea, da indarkeria matxista espairatzea, da pobrezia ez jasotzea, ez da justuki aburtu planteatzen duena, edo Erkorekaren operatibo hau diseinatzen duena, ez? Beraz, guazen segurtasunaren inguruan hitz egira kanpainan, baina marko edo kontekstu edo testu inguru guztia kontuan edukita.
Honekin gaiz aldatuko dugu, izan ere Euskararen bueltan hainbat albiste ere jasotzen gabiltza azken aste hauetan, tartean justu atzo Euskalgintzaren Kontseiluak azaltzen, eurek esaten duten modenez, oldarraldi judizial horren kontra egiteko, eta, apurat azken epaiekin gertatzen ari dena salatzeko, eta hori segaitzezteko manifestazioa ditu du, azaroaren 4an. Ez dakite, agian bideo bat badaukagu honekin, ikus dezagun. Dei egiten diegu, Euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei, azaroaren 4an Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetzak. Ez agerraldi jendetsua oso, kasunetan hori ez, administrazioekin lotuta, behar ginen hizkuntza eskubideen bueltan agertu diren azken epaiekin zerari gara pairatzen euskaldunok? Begirani, gai honekin daukat beste gaiarekin neukan sentsazio bera, eta da obiedadearen sentsazioa, ez? Azken boladan asko dakat. Eta da berriz ere, ez? Euskara da eskubide linguistiko bat, eta eskubide linguistiko hori ez dago bermatuta. Beraz, hasierara gatoz, ez? Egia da nik irudi horiek ikustean gazi gozotasun sentsazioa daukat, batetik ikusten dudalako, ez? Erantzun bat dagoela, ez? Eta irudia potentea da, jendetua, eta beraz, euskararen aldeko mugimendu osasuntzu baten alde gaudela. Daukat sentsazioa, baina liberean ez, badaukat gazi sentsazio hori de, benetan behar dugu borrokatu gaindikan eskubide bat bermatzeko, ez, eta sentsazio horrekin mugitzen naiz, ez, eta gero Idurre Eskixabeleri entzunda bera esaten zuen, eta nik uste klabe bat eman dula, eta oso ondo jarri duela marko ideologikoa, eta beak esan du, ez, bizikidetza dago jokoan azken finean, ez? Eta azken egunetan, eta batez ere gaur ikusi dugu, ez, berriz ere bizikidetzaren mamuak ekartzen dituztela beste gai batzuekin gurera, ez? Kanpaina elektoralean, eta ari dira berreskuratzen berriz etaren kontuak, eta memoriaren kontuan, eta benetan uste bizikidetzak jokoan dagoela kontu hauetan. Kontu hauetan, osakidetzan, gizarte zerbitzutan, eta ez iraganeko asmatu edo berriz berreskuratu nahi dituzten mamu horietan, ez? Orduan, eskubide baten urraketaren aurrean gaude batetik, eta bizikidetzaren jokoan bestetik, ez? Zeren beldur dira, ez dakite uste duten euskarak gaztelania zapalduko duenik inoiz? Ni egon nintzen agarraldian, eta egia da oso jendetsu izan zala, justo kafeantzoken izan justo euria ari zuelako, baina gero ikusten da, ez? Epaitegin aurrean egindako argazkien jendetsu izan zela, eta solamente jende askoz gehiago zitekeen, kontuan hartuta emondako lehen erreakzio bat bazala, ez? Eta nagusiki baitere orokortzen zan kezka, preokupazioa, haserrea, erantzun beharra, eskubide bate, hain elementala den eskubide baten aurrean horrekiko enegarren artikulatze edo erantzun edo bateratzaren beharran, hor badaude elementu asko seguramente oso sintomatikoa direnak eta irudikatzen dutenak, zurinek apuntatu dituen hainbat gauza, horren lekuko bihurtzen direnak, eta hor baitere somatzen zan hori, ez. Nik apurtxu bat, aritik tiratuta, badaude, ez dakit, elementu batzuk, eta guztot baitere hemen gaiari buruz hitz egin dugula tarteka, ez? Ze, azkeneko garaietan, ez dut kokatzen denboratan, baina oso denbora gutxian, banakako
ebazpen judizial ezberdin batzu jaso ditugulako, ez? Eta horiekiko nobeteko erreakzioak, erantzunak edo irakurketak egiten dira, ez? Claro, ja da, pasatu dira hainbat denbora, pasatu dira hainbat ebazpen, eta nolait ere termino globalagoetan baita irakurketa bat egiteko aukera moten digute, zoritzarrez, ez? Ze ez da bakarrik azkenekoa erandiokoa, izan zen Hondarribin, izan zen Laudion, izan zen, Irunen, izan direz hainbat gertaera. Eta banamanako horietaz analizatzea eratago, hor ateratzen dira zoritzarreko elementu komun batzuk, ez? Eta zuk plantatzen duzun galdera apurtxuet erantzuten diotenak. Aurreritziz josiak daudelako, kutsu ideologiko erabatekoak direlako, zapalketa linguistiko baten aurrean edo eskubidu urraketa baten aurrean aurkitzen garelako, eta zelan bait, horren atzean geratzen da noiteko ondorio oso larri bat da epaileek hizkuntza politika egiten dutela. Eta horren aurrean, erantzunak nik uste dut maila ezberdintakoak baitere garatu beharko liatezkela. Ze administratiboki eta juridikoki erantzun baten beharra edo gutxi berez hori kuestioan jartzeko beharra uste dut badagoela. Eskubideen terminetan gehiengo sozial batek bat egin dezakeen hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen eta euskara erdigunean jartzaren beharra horretan alderdi politiko eta ezberdinek baitere, hauteskunde kanpainan egonda are gehiago, horrekiko nolaiteko prekupazioa eta erantzun baten beharrean aurkitu duten gara, eta zoritzarrez baitere plano sozialean horreri kaletik baitere erantzuteren beharran topatzen gara, eta uste eta azaroaren lauan egindako deialdia horren lekuko dala, aurretik egin direzen erantzun ezberdinak. Alan dabe, niretzako hor badago horrekiko nolaiteko erantzuna bai, baina sakoneko baitere estrategietaz baitere mintzatu behar gara, hizkuntz legedi bat dago EAen orain dela 40 urtekoa, eta ez diona erantzuten gaur eguneko euskarak dituen erronkari, hori eguneratzeren beharra dago, nolabaiteko marko legal baten logikan dauden eskumenen baitan horri begirako bidea izateko, baina horri baitere badakigu ez dela esere bermea eta batez ere oso hankamotz edo kamutsa dela. Baina hori baitere egin beharko litzateke. Hala ere, nik uste dut badaude elementu batzuek euskara dituela gaur egun erronka nabari gisa eta horri heldu behar diogu herri bezala edo jendarte bezala. Arnazguneen elementua, kale erabileraren elementua, teknologia berrietan euskarak duen prestigio falta, leku falta eta barrak, pantaiak euskaraz enegarren ez baitera ipatu du, hezkuntza legeen hitzein genuen aurrekoan hemen hor dago ere. Badaude elementu asko, benetan, justo hori hitz egiten garena, baina lan mundua, eta lan gatazka edo lan eskubideak eta hizkuntza eskubideen horieteko talka bat dikotomia bat bezala plantatzen dituzte zenbait sindikatu baitere. Eta egin dituzte legiteak horren kontura, komisiones eta UGT horren lekuko. Eta idurrek baitere agarraldien aipatu zuen bezala, ez dago dikotomia horik, ez daude talkan dauden bi eskubide, elkar osagarria diren eskubideak. Lan eskubide eta hizkuntza eskubideak berma daitezke eta bermatzen dira herri honetan, edo bermatu ahal izan bermatzeko tresnak ditugu herri honetan. Zergatik plantatzen gara, gatazka bat horretan ez dagoenean gatazkarik, ez? Elementu asko ditugu, ez? Estrategiak sortze aldera. Eta plan ezberdin horiek ikusten dut interbentzio da behar daukate, lehen esan dakoa, ez? Kezka eta prekupazio oso handia dalako eta heldu behar diogun gaia bada. Baiteak aipatuta, baina tira euskarak bere horretan, ez, badirudi norbaitek ez irekitzen duela bide bat, erabilera politikoa egiteko horrekin eta eskubideak azten hasian ez. Bai, eta hori da justuki tristura ematen duena, ez? Gaur hemen oldarri judizialaren inguruan ari gea, eta zu plantatzen zenuen, ez, estrategiaren inguruan hitz egiteko beharra dago, zen euskararen politiken inguruan hitz egiteko beharra dago, eta asko ez nigoen dela pare bat urte polemikoa esan zen artikulu bat idatzin eman eta bertan jartzen nuen, ez? Estrategia, erromantizismo gutxiago behar dugu eta estrategia gehiago, ez? Eta nik uste hemen dagoela benetan egin beharreko eztabaida, ez? Apuntatu izan ditut hemen, planteatzen zenitun elementu batzuk, guztiza osnagoiekin, ez? Arnazgunen inguruan, hitz egin behar dugu, kalearen erabilaren inguruan, teknologiaren inguruan, bat astu zaizu eta badakit seguru honen gain eztabaidatzeko beharra ikusten duzula eta doakotasuna ikastorako prozesuan, ez? Batzu jaio gea tamalez eta ez dugu izan eskubide hori bermatutan, ja, ez dakit ez, 18 urtekin ikasi nuen euskaraz eta beti kontatzen dezen, iruditzen zait importantea, 9.000 euro kostatu zitzaidan ikastea euskaraz, eta ikasi nuen eta taberna batean lan egiten nuen eta ora estrak egiten nituen euskara
ikasteko, eta erabaki nuen euskara ikastea, eta ez ingelesa, utzten nuelako ez bakarrik antzela nire eskubidea baizik, eta baita ere nire erantzukizun politikoa euskalduna naizen enean, eta Euskal Herrian bizi naizen enean, ez? Eta horregatik ez dut estrategia gehiago eta romantizismo. Gutxigo, ni beti esaten nik ez dut maite euskara. Eta aitortu behar dut, ez dut maite. Ez dut maite, ez dalako nire hizkuntzan, nire etxean, beti esaten etxean andaluzez hitz egiten zen, ezen castellanos bide batez hitz egiten, eta hori da ni maite dudan hizkuntza, baina esken Euskal Herrian bizi naiz, ez dut maite behar. Itxegin behar dut, eta bermatu behar dut, alboan ditudan horiek, nirekin hitz egiteko gaitasun hori eta eskubide hori izatea. Eta hori da estrategia, eta hori da behar dugun eztabaida, eta hortarako ezinbestekoa da doakotasuna, plan zehatz eta publikoak euskara ikasteko, hezkuntza legean bermatuta benetan maila, eskoletatik mailarekin ateatzea, ez? Eta hau da eduki behar dugun eztabaida, eta penaz oldarri judiltziaren inguruan ari gara behin eta berriz hitz egiten, eta segituko dugu tamalez, ez? Baina benetako eztabaida nik uste dut beste bat dela. Bai, ez, eta gainera honekin lotuta ere badatorrez, fokoa beste leku baten jarrita, baina tira ez, euskal filologiarekin ere oinereki den eztabaida, ez, nola unibertsitate ministroak, Madrildik, ez, tira, esan du, estrategia orokor baten baitako erabakia badela, ez, filologien barruen sartu, baina ez, horrek euskarari eragiten dion kaltea aintzat hartu gabe. Bai, eta batez ere, etengabe daukagun horiek dugu, egoera diglosikoaren beste adibide bat dalako, ez? Eta da, maila bereko eta universala izan daitekeen, ez? Komunikazio behikulu bat dela. Gure hizkuntza eta edozein lanketa eta edozein jakintza baitere horren bitartezin behar dela, eta zelanez berari lotua dagoen, ez? Baina aldiz, menpeko, bigarren mailako edo bere eskubideak nobait ere, plano leunago batean kokatzeko baitere beharra dago. Hor badago eztabaida bat gaur egun perkupazio baitere areagotu dela, eta Madrileko testu inguruan baitere hori emondala, eta ustot gaur baitere horren inguruko erantzunak emongo dituela Unibertsitateko ministroak, eta orduan ikusteko dagoena da maila batean, badan noiteko tentaldi bat, edo badan mentan posizio politiko bat, ez? Eta seguramente ez unino bat etorriko da neugaz honetan, baina uste dut, hemen etengabe eukin dugu noeteko, Euskararen inguruan estrategiak eraikitzeako momentuan, analiziakiteko momentuan eukin ditugun joerak, tak izan definitu, apurtxu bete zabala izteko, nire iritzi horren barne, baina argi dagoena da, euskara erabat politikoa den elementu bat dela, eta horrela etratu behar dugula. Eta hemen urtetan egondan noait ere, euskara despolitizatu behar dugu, politikatik kanpo utzi behar dugu, ez? Zeu zer neutro eta intentzionalik gabekoa izango litzeten moduan, eta lehen ere, baina gaur egun eta horrelako adibide guztiek agerak dizteutena da, euskara erabat politiko moduan kontxetu behar du, politikoa modu integral batean ulertuta eta lehen heldu diogunari, ez? Eta horri begirako noiteko estrategiak eraikitzeko bideak jorratza aldera, ez? Eta gaur egun ondino marko hori baitere irebasteko daukagu zoritzarrez, naiz eta badirudi obidade bat ere bada. Gainera, behintzat, arlo akademikoa ez asko asarratu egin da, eta hortxe ez dira kontrakotasunak. Bai, dana da politikoa ez, eta hori beti esaten dugu, eta eskerrak dena politikoa. Denik ez gauza bada partidismo dako balio zaigun edo ez. Egia da, Subiratek badirudi atxera pauzoa eman nahi duela, eta beak esan du ez, eta mena puntetoka dakat ez, zientzia irekiaren logikan sartu dela hori, eta hori konpartimenturik gabeko marko horretan kokatu da. Baina, hemen dago diskriminazio positiboko neurriak. Eta hau, feminismotik oso ondo dakigu, ez? Unibertsaltasun hortara juntezea era, unibertsaltasuna normalean gizuna da, txuria da, espainola da, castellanoa da, beraz, euskarak behar ditu, kasu honetan, unibertsitateko politiketara begira, eta euskara esaten denan, esaten ari naiz katalana, esaten ari naiz galegoa, esaten ari naiz asturianua, esaten ari naiz ditugun lengua minorizatuak, behar dituzte diskriminazio positiboko neurriak, eta askotan, unibertsitatean pasatzen dana da, matrikulazioetara begiratzen dela, ez? Eta, ikasle gutxi ditugu, eta orduan ez da, ez digu rentabilidaderik ematen, eta begiratzera ari garen esaten, ez? Karrera bat,
biziki importantea dana gure hizkuntza bermatzeko eta gure hizkuntza edapen horretan lagungarria izan daitekena ez digu rentabilidaderik ematen. Beraz, oso importantea da hori, diskriminazio positibo neurriak behar dira euskararekin eta bermatu behar da bere presentzia diglosia egoera batean gaudelako, Iboneko ondo esan duen bezalaxe. Bai, gainera ikusten gabiltza kanpaina hortarteka aipatzen gabiltzala, justu eskuin muturreko, zein ez eskuin, eta horrela gerturatzen diren alderrek nolako erabilera egiten dabiltzan ere, egunotan ere hori heldu baino lehen, eta kanpainaz sakondu baino lehen, berdintasunari erreparatuko diogu une batez, izan ere ongiz elkarteak jaso du aurten emakunde sarian, Gasteizen hile hasieran izan zen sariketa bera, eta kamararen beste aldean dugu Xabi Odriozola ongiz ezberdin elkarte kidea, kaixo, ondo etorri gurera. Bai, eskerrik asko zai, bai. Hasteko, ezagutzen ez duenarentzat konta iguzu, Xabi, zer den edo zertan aritzen den ongiz? Berdintasunerantz egunerokoan urrats praktikoak emateko apustu bat egiten duen elkarte bada. Gizonezkoen aldetik, zein ardura erantzunkizun eta aukerak ditugun gure jokabideak eta pentsaerak eta ekintzak aldatzeko, ahalik eta sexismo gutxieneko edukiak eta zein diren ikertzen eta behatzen eta ikasten aritzeko leku bat da. Eta emakumezkoentzat ere bai, leku bat, espazio bat, beraien alduntzea eta beraien askapena eta beraien praktika feminista politiko, kulturala, soziala egunerokoan nola finkatu elkarrekin ikasteko eta baloratzeko elkarte bat da. Leku bat gehien bat jende langile xea, jende arrunta gara eta voluntarioki lan egiten dugunok. Eta zer suposatzen du zuentzat, zer suposatu du halako saria jasotzeak? Guretzat berrespen garrantzitsu bat da, emakunde izanik elkarte edo erakunde feminista bat aitorpen politiko eta sozial garrantzitsua da guretzat. Gure bidean baieztapen bat egiten ari garenak zentzua daukala, gizartean isla eduki duela eta emaitza eta bide honean goazela ulertu dugu honekin, gure bidea emankorra izaten ari dela eta nolabait eragiten ari garela gizartean eta hori zen gure helburua hasieran. Gainera, ibilbide luzeko elkartea bada bere horretan, 20 urte behintzat bai. Eta, bukatze aldera konta iguzu, zer nola moldatzen zareten, aipatzen dituzuen helburu guzti hauei erantzutera begira, edo zer nolako gauzak egiten dituzue? Gaur egun 10 bat gizon talde ditugu, 10 bat emakume talde, nesken taldea eta mutikoen taldeak. Hoietanak aurrera ematen nahiko lan ematen du, eta hori dira gure eguneroko erronkak gizarte mailan eskaintzen etengabe jarraitzea tresna praktikoak gure jokabideak, gure harremanak, gure pentsaerak, gure burua ulertzeko modua, harremanak eta pertsonak ulertzeko modua izan dadin ahalik eta orekatuena, berdintasuntzailea eta justoa, harmonizatua. Eta horri eusteak nahiko lan eskatzen du, horrekin oso pozik gaude, eta helburu horiei heltzea da gure eguneroko erronka. Ondo da, Xabi, informazio honekin, eta zorionak sariaren gatik, eta mila esker gurekin tarte hau hartze arren hurrengora arte. Ez horregatik, ondo izan, agur. Berdintasunak zer nolako erronkak dituen gurean eta hortaz ere edo horri heltzeko ere bada orain momentua, eztabaida 11 dira mahai gainean, batez ere hauteskundeen bueltan garela eta badirudi justu berdintasunari kanpainaren bueltan ez ari zaiola ganora heltzen, edo behintzat nik Gipuzkoa aldean bakarrik entzun ditut horren ahotsak. Bai, nik aitortu behar eta esan horrelako zariarekin oso kritika naizela, Berdintasunaren alde urteak eta urteak darama mugimendu feministak eta elkarte feministak lan egiten. Eta gizon batzuei sari bat ematea naiz eta lan hona egin, iruditzen zaite patriarkatuaren
beste puntu bat, oso ondo, eskerrik asko, lan hona egiten dezu ere, egin beharrekoa, baina sariak guretzako, zen gugea batez ere patriarkatzua jasaten degunak, eta hortzak daramagunak, eta markadak eta daramagunak lan egiten. Hau esan da, esan beharrekoa nuela. Egia da, berdintasuna ez deula, maigainenaren ikusten, ari naiz eta esaten ari diguten behin baino gehiagotan, kanpaina feminizatuenean gaudena, nionekin pizkat ja astoratuta nago, bai eskerrik asko, badakigu, emakume asko daudela hautagai modun, baina gero Andueza, Ortuzar eta Otegi dira normalean marko komunikatibo ideologikoak planteatzen dituztenak, beraz, bai, emakumeak ditugu, asko eta oso onak gainera esan beharra dago, baina gero beti ere gizonak lidergoa mantentzen dute, eta hitz egiten ari gara estetikaz, baina ez edukiaz, alegia zeintzuk dira berdintasun politikak, programan agertuko dira, ia da programa bain dela gutxi publikatu dela, baina neri honen inguruan hitz egitea gustatuko litzaidak, ez? Ze egingo dute udalak eta ze egingo dute diputazioak, eta gogora ezagun diputazioak akogidaren kompetentzia dakatela adibidez indarkeria matxistan, pisu gehiago egingo dituzte, ez dituzte egingo, diru laguntzak egongo dira indarkeria matxista pairatzen duten emakumeentzat, emakumeen etxeak egongo dira municipiotan, ez ari nahi espentzatzen Euskal Herrian municipio askok Bilbo kasu, hiriburua dana, kasa askotako ez dauka emakumeen etxeak. Horren inguruan nahi dut nik hitz egin kanpainan. Eta tamalez uste dut itxengo dugula asko segurtasunaren inguruan, itxengo dugula asko paktuen inguruan, baina gutxi itxengo dugula tamalez feminismoaren inguruan estetikatik agaratago, Justo gainera Bilboen azkeneko urtea luzea, darbatzaz, aldarrikapen hori egiten, IPES elkarteko kidenaz, eta IPES elkarte baitere horren parte da, horregatik baitere badakit, eta egia da, nahiko esanguratsua dela, horrelako hiri batean konplexutasun ugarirekin, eta horretako referentzia tresna batez izateak ekartzen da, eta beste hainbat udaletan, baina, egia da, justu epatu duzuna, eta Bilboko horrelekuko dela. Da, eta gora ezagunek, bide batez, eta nik hau gogoratzen dut egunero, Urkulluk emakunde lehendakaritzatik kendu zuela, eta hau, markatzen du zenolako hildo estrategikoa eta zenolako irakurketa egiten da berdintasun politikatik. Nik beti esaten dut, ez dugu behar berdintasun politika, behar duguna da politika feministak. Eta hau da, netzako ideologikoki klabea dana. Bai, ez, justu kanpainan gehiago, ez, sartze aldera gaur gauerdian, ez, hasiko da ofizialki, edo behintzat botoa eskatzeko, tarte hori, ez, hala ere orain artean eta gaur egun ikusi dugu, ez, kanpaina hasten dela, bakoitzak nahi edo al duenean, daukagu bideotxo bat, ez, horri sarrera egiteko. Pertsona askok bizi dugun krisia ahaztu gabe, gure helburua da Arabako erronkei heltzea, etorkizunean egungo ongizate maila mantendu eta handitu ahal izateko. Autogobernua eta ongizatea banatu ezin den binomioaren parte direlako. Etorkizuneko alkatea. Lehenengo emakume alkatea. Horixe behar du Donostiak. Exigir a las instituciones apoyo económico para garantizar escuelas infantiles suficientes y gratuitas. No se ha hecho nada esta legislatura, no se ha hecho nada en la legislatura anterior y no se va a hacer en la siguiente si no cambia el gobierno. Argi eta garbi momentu honetan, Nafarroan gobernu progresistak eratzeko gobernu anitzak eratu beharko ditugu. Tira, ez kanpaina edo hori botoa eskatzeko unea lasterritziko dela, ez aurreko aldi honi, ez, edo nola bizizan duzue aurreko aldia? Bueno, oso frikia naiz eta aitortu behar dut ez naizela muestra representatiba, nik asko gozatu dut, baina bai egia da normalean aurre kanpaina erabiltzen da batetik, hautagaiak ezagurazteko, eta asko atera dira Ortuzar, Anduezar eta oso astun nahi zenekin, baina, klaro, ez dute erabili aurre kanpaina justuki besterako, eta ere lehenengo marko edo mezu ideologiko komunikatibo horiek esarteko. Eta ni badaukat sentsazioa tonoa igo dela pitxin bat, eta kanpaina oso gogor baten aurrean
gaudela. Eta daukat sentsazioa, kanpaina hori bi protagonistak eklisatuko dutela, eta hori da EAJ alde batetik, eta logikoa denean, gobernabilidadearen aukera dakaten bakarrak dira, baina badaukat sentsazio hori naiz eta badaukat aldi berean sentsazioa Madrileko eztabaidetatik blaituta egongo dela euskal kanpaina, eta gero esate aldera hortze puntu klabe batzuk ditugu, udaletara begira Gasteiz eta Iruña diran ustez klabeak, eta nik Gasteizkoa izan da asko ilusioan egiten dit. Hau, bestetik, Foru Aldundietara begira hortze Gipuzkoa da netzako klabea, eta beste bi klabe abstentzioa, ez dakigu zeinekoa izango da, baina horri ere erreparatu behar diogu, eta hor badago poltza oso handi bat oraindikan botoa zein izango den ez dakitenak. Eta hori bai izango da klabean ikuste dut eta alderdiak ara begiratu behar dute, zen justu horiek bai izan daitezke dezizorioak bai Gipuzkoan, bai Gasteizen eta bai Iruñan. Bilboko egoera bestelakoa da eta badirudi eta hoen justu gaina atea da inkesta bat eta badirudi oso sobradoa duela EAJ, orduan hortzen ikusten lehiarik ez dela gongo. Ez dela ere, eta esan duzu ez, joko iluna, edo tira ez, ikusten dela, ala izango dela kanpaina bera, eta egia da, nahiz eta EAJ-ari tronuak entzea ez, orokorrean nahiko saia baden, eureket, eta, hortu zarrasko ikusi dugu ez hitz egiten, jendea mobilizatzera deitzen ez, 28ra begira botoa ematera, eta hizkuntzatik ez, beraz ardura ere hor badute. Bai, eta onartu behar da, edo azpimarratu behar da, batzuk nahiko urduri somatzen direla, ez? Eta igual zuritik apuntatu duen, ez? Eta seguramente egunak aurra jonala urduritasun hori betere forma ezberdinak hartzen joango dira, ez? Eta urduritasun horren noreteko, ez dakit, ez? Lagina edo adibidea bada, osasungintzaz, feminismoaz, hizkuntz politikaz, transizio sozioekologikoaz, parte hartze politikoaz, herritarren behar izan berbaiteaz baino, gehiago hitz egiten direla, de webguneak izteaz, etaren mamua erabiltzeaz, ez dakizen bat gauzetaz erabiltzeaz. Eta maila batean baitere, Espainiatik egon daiteke nueteko impulsoa baitere erosi, eta marko propio bezala baitere kokatzea ziurrenik gure jendartea beste behar izan, problema eta alderdi politikoengatik beste mezu batzu jasotzeko predisposizio batean dagoenean. Orduen, maila batean iruditzen zait, hori ez dakit badan urduritasuna, badire betiko jokabide batzuek, baina batez nahiko izan guratsua dela. Hitz egin beharrean, jateko gauzetaz, hitz egiten direz, gauza batzuek ez diotenak askotan nahiko eztabaidan zuek provokatzen dituztenak. Nik, eta, igual zuenik apuntatu duenari osagarri, osan diot, beste elementu batzuk gehitzen gaitik, zenbat nator aipatu duenarekin. Horre, nik ustot, elementutariko bat bihurtuko dana Euskal Herriko eskala, bai izango da Nafarroa garaian mongo da noeteko indarko relazioa. Ze egia da, Espainiar edo eskumaren noeteko behin arteko banaketa eta reordenatzea ikusteko dau, UPN, PP, Voxen noeteko reordenatzea baita ikusteko dau, nahiz eta badirudien UPNek mantentzen duela edo aguantatzen badakila, eta batez ere hor badagoelako baitere, esker klabetan edo klabera aldatzailetan, goranzko joera bat, eta horri bai batean baitere ikusteko dauena da, gero gobernu baten osaketari begira, indarko relazioak nola geratzen diren. Ze progresista guak zen daitezken politika batzuen akordioko daitezken, baina gian gaur egun daudenak, baino eztabaida eta negoziazio sakonagoen beharra egongo da, indarko relazioak adibidez aldekoa egon daitezkelako. Eta nik uste dut hori, nahiko interesgarriagoa da, ze, karo, bestela, badibi Nafarroa garaiko eztabaida, bakarrik bihurtzen da Nafarroa garaikoa eta Euskal Herria osoan eragin zuzen bat daukalako, eta baitere efekto kontagio batzuk beste etorkizunari begira. Eta gero, orokorrean baitere nik bi apunte ingo nituzke, eta da, batetik, egia da, hauteskunde hauek nahiko klabea bihur daitezkenak, gaur egun daukagun testu inguruan, politika neoliberal gehiago aplikatzeko egoera bat, edo justizia sozial aplikatzeko egoera baten aurrean aurki daitezke, eta hor bat dagoela talka, eta hor bai dagoela gatazka, eta hor bai daudela eredu ezberdinak kontrajarria direzenak, eta aldi berean baitere, nazio ardatzaren baitere, demokratikoki burujea behar izateko aukera, edo marko espainiarra bereziki gehiago markatzeko eta agenda guztia markatzeko beharra. Eta ni bigarren apunte bat, igual badaukalako nik uste dut esangura berezi bat, zazkenan hauteskunde bakotza bere ezaugarri propio ditu, eta oingokoek herri hauteskunde asko direz. Eta municipalismotik
ez? Zer eraiki daiteken, baita ere ez, nik ustot nahiko esanguratsua dela, evidentemente, herritarren parte hartzea, igual, gertuago ikusten du, ez? Bereziki, bere herriko behar izanei begirako hauteskunde batzuk ikus dezakelako, baina egia da baita ere, municipalismotik, klabe eraldatzaileetan eta klabe nazionaletan baita ere, asko ere ikitzeko aukerak on daitezke, eta nik uste dut hor, zelako indarko relazio gara daitezkan baita ere, nahiko esanguratsu daiteke. Eta gero, abstentzioaren iruditzen zain nahiko klabea dela. Einera indikatzaile guztiak edo dakitenek epatzen dutena da, gero eta jende gehiagok hauteskunde kanpainan eta hauteskunde azkeneko egunetan ebazten dutenean bereien botoa bai ez eta zein norabidetan egiten duten. Orduen, lehen aipaturiko, zuenik aipaturiko atentzio hori baita ere, oso hor kokatu daiteke. Aipatu dituzuen puntu ezberdin hauetara, alare uste duzu eta esan duzunen aritik ere herritarrak kontziente dira, ez, euren arreta desbiratzen saiatu dira, naiz eta tira, ez, hasteko udalmailako hauteskundeak dira, eta ero hori aldundi eta koak, ez, hor dago, ez, esan duzu, ez, mamu ezberdinen erabilpena, alare ez, jokoan dagoena, benetako eguneroko bizitza, eta justu, aipatu izan dugu lehenago, ez zaintza tarteka, ez gizarte zerbitzuak ere badira jokoan. Bai, eta kontuan izan behar dugu, eta importantia da ere, gaudela, gaurrazten dala, kanpaina hauteskunde municipaletan folaretako, baina simbolikoki ere Espainiako aurre kanpainan sartuta gaude, beraz bi kanpaina aldi berean ditu eta hori nire ustez ezinbestekoa da justuki ulertzeko zer gertatuko da Euskal Herriak eta zentzu diran hemen egongo diren eztabaida markoak seguramente ikusiko dugu Sánchez hemen etorriko dela, Yolanda jadanik esan dut etorriko edala, beraz esango nuke ez, Espainiako alderria, batez ere PSOE eta Elkarrekin Podemos, nahiko ahul ikusten ditudanak, Espainiako liderrak erabiliko dituztela abstentzio hori edo boto emaile hori aurre egiteko, eta gero, hortze dago hori da, EAJ eta EH Bilduaren arteko lehia. Kontuz ere alderdi popularrarekin gaztez batean, zen nik uste gora egin dezakela, eta hori, eta gero dago zuk estatzen ez dutenez, UPNek gora doa, gogora ezagun beste hauteskundetan banatuta juntzala, ez? Orain berriz ere elkar juten dela, eta hori lagungarria da beti, ez? Baina zure galderari erantzuten, zen ez dizut erantzun, egia da, ez, udala hauteskundeak direla gertuenenak. Eta ni badaukatzen zazio batzutan esaten dugula, ez? Eske jendea deskonektatuta dago, edo hobesan da, jendeari ez zaio interesatzen. Nik uste jendeari interesatzen zaio lagunerokoa, ez? Eta beste gauza bada boskatzen duen ala ez, eta deituta sentitzen dan ala ez, baina zuta garna batea juten zeanean, politika zentzuten da, ez? Eguneroko politika municipalistaz entzuten da, eta jendea iritzea ematen du, eta ondo iruditzen zait hartu den erabaki hau, edo honen inguruan nik beste hau hartuko nuke, orduan nire ustez krisian dagoena, ez da politika bera, da kagun eredu representatibo, kaduko eta senyoroa esango nuke ez, eta hori ere alderriak badaukate erronka kanpainan, seguramente ikusiko ditugu, eta ni oso klasika naiz, aitortu da, gai bakarrean naizenean klasika ez behar dizuet, ez? Niri gustatzen zaizkit asko mitinak eta oso propaganderoa naiz, baina egia da, ja mitinak eta enkarteladak eta, bale, frikiak garenak eta honen inguruan asko gustatzen daiguna, bai, baina igual TikToka erabile behar da, ez? Orduan bilatu behar dira beste formulak, porque jokoan dagoena zu da. Bai ez, bagian kanpaina hau izango da gauza berriak ikusteko aukera emango diguna, kalare egia da ez, benetako aldaketa bat gertatu daitekenean agian animatzen dela jendea gehiago bozkatzera ez, pentsatuko badugu ez dakit hori Bilbon ez, aipatu dela tartean burtok jarraituko duela batira ez, uzten dugu takitxo. Bai, eta bueno, lehen eraban dator, eredu representatiboak maila baten daukon desgaztea, horrek maila baten eukin dezaken desafekzioa, alderdi politiko beraiek eukin dezaketen noiteko distantzia edo urrunkera herritarren noiteko behar izenetatik. Daude elementu asko seguramente eragiten dutenak, eta askotan, alderditatik edo badagoela joera bat, norberaren logikaen arabera aplikatu, eta askotan ez arreta jarri horrelako elementu. Ez da agian politikarekiko, bere dimentsoriko guztienean,
ez ezagupen bat edo distantzia bat odalakoa dagoela, baizik eta agian bestelako elementu batzuek baitere jokatzen dute, ez. Eta baitere egongo da, seguramente, porque hemen klabetariko bat bihurtuko da, abstentzioak, ze nork gehiago, nork oberen aguantatu, ez, abstentzioa, seguramente irabazte aukera gehiago izango ditu, ez. Eta orduen egongo dira baite, joera batzu de, bueno, si total, izango da antzerako, pues orduen, ez, lasai egon, ez? Eta guk erabakiko dugu zugaitik. Hemen dagoena da, nork erabakiko duen zugaitik, ez? Eta hor baitere, batez ere belaunaldi berriagoentzat, eta horrela baitere, nik uste dut, egongo direla mezuak, ez? Eta nik behintzat mezu horgi bada, ez utzi inori zugaitik erabakitzea. Eta hortik aurrera, erabakizu zeu, libreki, eta ondo, baina erabaki, ez? Eta iruditzen zait, trasladatu dut, en plan, tabernan egon gomintik moduan, baina ezke hori baitere oso pilpilean dagoelako, eta askotan baitere bileko dagoelako, ez? Bueno, tranquila, gu ja badakigula zer egin behar dan, eta askotan baitere, demostratzen digute baitere ez, eta benetazko gaietara jokontzen dugunean, haitu osasun gintzen zelan dagoen. Bigarren preokupazioa da Euskal Herrian. Zergaitik orduan ondo egiten badakizun, zergaitik orduan enbesteko preokupazioa dago jendatren artean. Ez utzi erabakitzen. Niretzako klabea. Ira proposamenetan sartuta, ez, hori gauz gutxi entzun ditugula alako gaien inguruan, justu ez dakit ez, zaintza bat dela mugimendu feminista, ez, txarto ez nakaka ematen, ez, zaintza erdigunen jarri dadin, jendak horri heltzeko, eta heltzen da, ez, proposamenak entzuteko momentua, edo ez, zartzen zara zer dion honek, honen inguruan, eta ez zer gutxi. Bai, eta tamalez, kanpaina dauka show puntu bat, ez? Eta orduan alderdietako komunikazio arduradunak show horretan sartu behar dira eta marko komunikatibo horretan sartu behar dira, ez? Gaur adibidez ikusi dugu, ez? Nola Urkulluk atea dan ja markatzen marko komunikatibo hori, ez? Batzo ABC errepikatzen dut, ez da edozein egunkaria publikatuzune informazio baten arira, ez? Abedek esaten zuen, ez dakit oain zifra, baina ez dakit zenbat EH Bilduko hautagaiak eta kideoiak zirela, ez? Orduan, hau gainean ipintzen du ultrafascista den egungari bat, eta Urkulluk honi heltzen dio, eta airea ematen dio. Eta honek egiten du, kanpainaren erdigunean jartzea gai hau, ez? Eta nik uste dut zentzu honetan zoru etiko, eta asko esaten da hitza zoru etikoa, baina ni ona ekarri nahet zoru etiko eta minimo batzuk bai egon behar direla adostuta alderdien inguruan, ez? Eta nik uste dut ultrafascismoak ekartzen dituen gai hoiek kanpainatik kanpo ateatzea ezinbestekoa dela. Hori ez du ezan nahi, inola ere ez, konfrontazio ideologikoa ez denik beharrezkoa. Eta nik uste dut kanpaina gogorrak izan behar direla, baina gauza bada gogorra izatea eta bestea da mamarratxoa izatea. Eta hori beste eta zikina izatea, eta dira bi gauza. Eta nizentzu horretan bai, uste dut ez, eskatu behatzaiela hori, alderri herritarrok merezi dugulako, ez? Nik uste dut, ni nahi dut Maialin ikusi Eiderre Mendozarekin izugarrizko debate gogor bat izaten, konfrontatiboak, mina egiten duen debate horietakoak, baina nahi dut debatea, ez? Hori da nik nahi dudana, eta tamalez uste dut hori gutxi ikusiko dugula, eta titular asko eta marko mediatiko show horren islada ere edukiko dugula, tamalez. Eta hori, ne ustez ez dio bat ere ondo egiten abstentzioari. Bai, ez hankak lurrean edukitzea, ez eztabaida hauek ematen direnean, baina eta apuntatu duzuenez, eta alderdiek ere ez jarri dute mahai gainean zikina izango dela, eta oso ez, zer da, uneko kontu bat, urduritasunak aipatu dituzu helen? Danaren bilduma, ez, eta seguramente, eta bai, eta baita ere nik uste dut, abia puntu moduan jarri behar da, ez, zuenik aipatu duena, gero, ziklo elektoral luze baten noeteko abia puntua ere bihurtuko da, ez, orduan horre maila batean markatuko du tendentzia bat, joera bat, hildo bat, posizio bat, eta emaitzek baita ere maila batean mugarri batzuk baita ere esarriko dituzte, ez. Eta egia da, askotan, eztabaidak ideiak proposamenetan edo termino ideologikoetan norberaren posiziotik zein plantatzen duen, zer plantatzen duen jendartenen gehiengoarentzako onuragarri izan daitekelakoan, ez? Eztabaida horrek plantatu beharrean, bestelako, ez dakit, lehia politiko, alderdi politikoen logikan baitere gehiago gokatzen dena, eta horrek maila baten eratortzen den marko guzti horretan, ez?
Nik adan dabe, nik den zurinek aitortu du, nire baina aitortu dut beste gauza bat. Ni egia da, niretzako hauteskunde municipalak edo herri hauteskundeak badukate beste xarma bat. Ez? Eta hauteskunde guztiak garrantzitsua dira, kontuz, baina badukate beste xarma bat, ez? Batez ere, hor lehen aipatu duguna, ez? Hor hitzein daitekelako nork proposatzen duen emakumeen etxe bat egingo dugu herri honetan, bai edo ez. Nork proposatzen duen euskera eta gaztelera ofiziala dira eta ezagutu behar dira, baina ni ingelesaren alde nago. Eta hori adibidez, Gasteizko hiriburuan hautagai baden batek esan du. Pesekoa zer. Guazen ezatera. Pesekoa, esan edut, ez? Eztabaida horiek mahai gainean daude, nork bultzatuko duen parte hartze herritar bat erabaki garrantzitsuak ez bakarrik simbolikoak hartzerako momentuan, eta nork ez. Horrelako eztabaida nik uste dut askoz ere, eta gero badaude bestelako elementu batzuk, jende asko gongo da oso interesatua, ber nork egingo duen kiroldegia handiago bat, nork ez, ez diote kendu nahi garrantzi, baina esan nahi duena da horrekin, iruditzen zait horrek politikaren dimentsio, ez dakit, ez bereziago bat sortzen duela, ez? Edo, igual hor ni bainaz romantiko, ez dakit, ez? Baina nahi bizi dut horrela, ez? Eta uste dut horrek maila batean ekartzen du, benetan, gaur egun dauden noiteko tendentzia edo joera batzuekiko noitera apurtzuek kontrarrestatzeko bide bat, ez? Egia da, ni be preokupazio puntortatik abiatzen azelako, ni eztabaidak non nahi eta behar denerekin, baina inork ez dezala, ez? Ni gaitik erabaki. Eta hori uste dut municipalismoan baitere askoz ere biziago zabalagoa dala, eta iruditzen zait hor badago zer landu. Bai, ez da justu PSE eta Euskara aipatu duzula, ez justu Gasteiz izen, eta Araban, ez, badirudi horren erabilera oso handia egiten ari dela, ez, justu orain gutxi ere ez Voxekoak agertzen ziren esaten Espainiaren defentsa Euskararen inbasioaren aurrean egin behar dela, ez, zerrari zeu hemen zaudela aprobetxatuta zerrari zeu gertatzen elurrean. Guazen dana kontatzera, porque hau egin zuten bideo batean, eta esaten zuten atzean zekaten jauregia Euskara, lehenetzea izango zen jauregia zela, eta ez zen. Bide batez, jakiteko zenolako mai diskurtziboa dakaten. Baina hori justuki erakusten diguna da, dana neurtuta dagoela. Ez, eta askotan esaten digute, eske gai batzuk emergetzen dira horrela, eta barkezu. Baina, kanpaina elektoral batean dana dago nehartuta. Alegia, gaiak ez dira agertzen. Gaiak ateratzen dira, ez? Eta hemen ikusten duguna da, Voxek argi eta garbi nahi duela Euskararen gaia atera, eta EAJak nahi duela biktimen etaren inguruko gaia atera, ez? Normalean, eta beti esantzen da, ez beti egon behar da, taktika eta orekaren arteko estrategia, baina eski kanpaina elektorala da taktika gordinean, ez? Eta orduan, ez da kasualidadea. Horregatik nik esaten nuen zinbesteko dela zoru etiko hori, ez delako kasualidadea, ez? Baina egia da, Araban, Euskararen kontua atea dela, eta oso zaila da horri heltzea, zenbatetik dakagu. Oso diskurtso euskarofoboak, ez? Batetez ere, Voxek ekarrita, Alderdi Popularra ekarrita, eta azken boladan ere PSek sartuta, bestetik dakagu soziolinguistako inkestak ematen digun datuak, eta da, Gasteiz Euskara gehien igo duen herria dela, eta gero daukagu errealidade bat, eta ditugula 5 hautagai, eta ez da bat ere, daka kapazidadea 100% Euskaran beren jarduberan egiteko. Seguramente, Hamaika Telebistan eztabaida bat egiten bada, eztabaida elektoral bat egiten bada, Gasteiztik etorriko dira bigarren ezpatak, ez dira etorriko lehenengo ezpatak. Berri hona daukagu, danak emakumeak dira, baina berri txar bat daukagu, ez dira euskaldunak, edo saiatzen ari da, dira oso ondo saiatzen sentitzen dut hautagai batzea, jakin behar dezu, eta hori da dakagu errealidadea Gasteizen tamalez. Esaten diate laizterre bukatu behar dugula, beraz sakonduko dugu honetan berriz ere ziur, mi esker biei gurekin gaur izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kaixo, gu Amuma taldea gara.